Erakusketa hau dago daukate eginda pintura impresionismoari hurbilketa bat egiteko asmoarekin. Da teknika bat, teknika desberdina dare, nik hemen erabili duten teknika da kamera mugimendu desberdinak. Argazki bakoitzak dauka mugimendu desberdin bat, eta emaitza konkretu batzuk lortzeko, azken mugimendu desberdina die, bakoitzak berea dauka. Eta hori da, gaie. Gaie horrekin, izenakin lotuta pixkat, zaindu, jarri dut izena, zaindu impresionismoari keinu bat, ez? Hori da, zaindu zer zaindu behar dugu, zaindu behar dugu basoak. Gaie, basoak dira. Argazki guztiek dare egin da, baso barruan, bat ero bi kenduta, beste danak baso barruan dare egin da. Biodibertsitaterik nagusiena, handiena daukagu bai basoan eta bai itsasoan. Nik aukeratu dut basoa. Eta zaindu beharraz kontzientziatzeko asmoaekin indako erakusketa bada. Bai hori da, nire asmoa ez da dokumentatzea nungoa dien basoak eta ez da gutxia horik ere da beste ikuspuntu hori ematea, ez? Baina, basoa hauek die etxe ingurukoak. Danak esango nuke diela Euskal Herrikok, bat hobi kenduta Pirineotan egin darenak. Emaitza bakoitzak mugimendu desberdin badauka. Normalean egiten dut eskuz, tripoden jarri gabe, baina bai badare batzuk, mugimendu bat baino gehiago eskatzen duenak, eta horiek bai dare tripoden gainen egindakok. Mugimendu edie vertikalak eta horizontalak eta borobilen. Borobilen kamera osotasunean mugituta. Vertikalak eta horizontalak die tripodean jarritakok. Dare egin da papel kalidade, nik esan nuke handikoan, Janemule da, 310 gramokoa. Papel honek dauka ia demostratuta, 75 urte, eta pigmento naturalakin eginda. Osea, da impresio digitala da. Orduan, esaten duen bezala, dago demostratuta, 75 urteko iraupena daukatela pigmento hauek, paper hortan egindakoak. Eta gero, dare itxatxita, foan, 10 milimetroko foan baten, bere gorputza mantentzeko. Eta gero dare markatuta egorrezko marko txiki batekin. Bai, netako paperra da irauten duen materiala. Azkenen, disko horrak eta badaukegu, eta hor daukegu artxibo potolo bat, baina benetan denboran irauten duena papera da. Nik kapritxo hori eukinun, liburua publikatzerako orduan, baneukan gogo aspalditik liburu bat egiteko, eta egin dut kalidadezko paperean, eta kosto ala kosta atera dut eta hor dago, ez? Nahi duena gerozi, ez da atera irabazi asmoekin, zezik ez da posible. Holako lan bat da gehiago sentimentu batekin egindakoa, eta hor dago. Bai, 14 lan dira, ongo da bihartik hasita, abendua, 18 arte. Eta jaiegunak itxita, daude, kulturetxea itxita dago honen egunetan, itxita dago. Bezetan irekita. Egurrutegia, uste dala, goitzeko 9-tatik ordu bat eterrita, eta arratsalden 3-tatik 9.